Xabi Antxia, euskal youtuberra, zuk ere YouTubeen kanal bat zabaldu duzu eta youtuber munduan murgildu zara, ezta? Bai, bueno, indala gutxi hasi nintzen proiektu honekin eta bai, poliki-poliki badoi aurrera, bai. Zer dela eta YouTubeen kanal bat sortu eta youtuber izateko idea hori, nondik etorri zaizu? Bueno, niri bideuak Montetia eta Grabetia asko gustatzen jaten. Eta, bueno, lagunak hasi ziren esaten, zergatik ez dagoen zabalduko YouTubeen kanal bat, eta hortik etorri izan dena. Hortik ja animatu zitzen, hasi zitzen, eta etorkizunera begira ero zein helbururekin, ondo pasatzeko helburuarekin, edo? Bai, bai, bai. Helburu nagusia da ondo pasetia, asko gustatzen jate Grabetia, bueno, grabazio hasier pasetan dien gauzak bizitzia, eta aldiberien bebai euskara bultzatzia. Ikusten dugu gainera grabaketa horiek egiteko, badaukazula zuk ere zure ekipoa, zure tripodea, kamara, zein elementurekin egiten dituzu grabaketa horiek? Bai, bueno, lagun batek itxi zuten kamara zarrau izaten da normalien grabetako erabiltzen duten tresna, eta tripode hau internetetik erosien den tripode hau. Eta gero onerosi dut GoPro berri bat, uste dutelako GoPro baten bitxarte samurra badala nimo giduten azen bitxartien grabetia. Bai uretan, bai kanpuan. Zu bera zelotxak alde batera utzi grabatzen jartzen zara, badauzkazu jada kanalean igota bideo batzuk, zein motatako bideoak egiten dituzu edo? Bueno, oinarte oso modu ezberdineko motaz askotako bideoak igodot, bizkotxo errezeta, egun pasa proposamena, maniki challenge bat, bai, igo nahuen lagunekin, eta oin azkenengo hau izen da erronka bat proposatu nahuen sare sozialetan, eta bueno, arrakazte eduki zauen, eta horrekin erronka horretan batutako bideoekin beste bideo bat monta honen. Arrakazte aipatu duzu erronkaren bideo horrekin, zeintzuk dira YouTubeen arrakazte gehien dauzkaten bideoak? Leleko da informa unaz ondo eta konturatu unaz, arrakazte gehien daukienak diela lehenengo hizkuntza da garrantzitsua, erderaz eta inglesez izen bida, zoritxarrez. Eta gero gaixan arabera, normalian bidaiak, tontokeixak eta bideo jokuak izaten die arrakazta hondizien eukitzen dauenak. Eta hor, proposamena jasotzen dituzu herritarren gandik horrelako bideo bat egin, edo ongi ongo litzake ez dakizzer nolako ekitaldiren baten bideo bat egingo zenuken, edo? Bai, hori izaten da, barregarri zero hori da, kaletik fan eta behitu okurri du jat ez dakizzer, edo juergan ego, lagunekin juergan ibili eta hogeita mar pertsona esate, bai, ingo bideo hau, gai hau bestia, bai, jendian proposamenak izaten die, bueno, alde batetik motibazio iturri xa, eta beste alde batetik urrengo bideoetarako ideia mutatu iztena. Hola, proposamen berezirik ero lain arte egin dizutena? Normalian jendeak esaten duzte humorezko bideoak igoteko, horrek asko guztetan diela normalian. Eta, bueno, hobeto gorde ingot isilean, ze, bueno, asmoa da, asko guztetan jaten proposamen bat laizterre igotzia. Hori da, orduan urrutziko dugu sorpresa bezala, kanaleko jarraitzaile guztiak adi-adi egon daitezela. Modan dago baita challenge-ak egitea youtuberak direnekin, beste youtuber batzuekin, edo, bueno, ba, goxoki japoniarrak probatzeko horrelako challenge batzuk, edo, bueno, erropa estiloak bata besteari jastea kalean beste erropen hartuta, edo, bueno, badaude horrelako challenge-ak. Zuk etorkizunera begira ere animatuko sinateke beste youtuber batzuekin challenge horiek eta egitera? Euskeraz baldin bat gehi, bai. Ez daukot beste hizkuntzekin arazorik, baina nire helburu handixetako bat da euskara bultzatzea. Orduan, beste youtuber euskaldun batzuk nahi badaue nirekin batera olako erronkak eta nik gustoren gonitxun. Bai, egeixe esan da bai. Eta geixe besaten dut, oindala gutxi hiru pertsonak idatzi zuztien, bi katalan eta erdeldun bat, eurekin batera kanala sortzeko. Eta, ba, esan notzien, bueno, ikusiko gauela, hasi berri izan nintzela eta... Poliki-poliki joango zarete gauza horiek ikusten eta lotzen, ezta? Guk ikusten duguna, ba, bertan igotzen duzuen bideoak dira, argitara edo kanpoan gelditzen dena, baina YouTubek atzean badauka beste esparru bat, batzuk esaten dute YouTuberrak dirua irabazten dutela, batzuk YouTuber egiten dira aberasteko asmoz, zer dago guk ikusten ez dugun horretan YouTuben? Momentuz ezer, ze lehen esan dutena, zoritxarrez euskeraz bideoak igota, jende gutxik ikusten ditu bideoak,
eta, bueno, gutxi, niretako nahikoa, baina dirua irabazteko gutxi. Eta ez nik ez daukote inolako ingresorik bideuekin, eta ez dut uste inoz lortukotenik. Hori bai, lehiaketetara eta animetako ba, motivazio bada, ez, jendeak ikustia, eta posible da lehiaketaren baten ba, zerbait irabaztia, baina hori aparte doia. YouTubeko kanalakin zaila da. Behin poliki-poliki ezagutzen zabiltzala eta baita, ba, bueno, arropa markak, elikagai markak eta horrela, ba, ezagunak direnen artean kontaktuan jartzen dira, ba, bideoak egin eta beraien produktuak zuen bideoan sartzeko, eta horrela, ba, modu batean edo beste publizitatea egiteko, zuk egingo zenituzke horrelako publizitate bideo horiek? Galdera zaila da, eh? Printzipioz, ez. Lagunen batei laguntzeko baldin bada, edo, bai, holako kasu konkretu baldin bada, igual bai. Baina bideo bakarra publizitate totalakin ez. Gustauko jaten, igual, ba, laguntzeko aukera euki ezkero, ba, bideoan zatiren baten sartzia edo. Bueno, Xabi, behin kamararekin da tripodiarekin grabaketak eginda aurretik ideia eta dena pentsatuta, irudi horiek montatzeko ordua izaten da, ediziorako ordua, eta horrek ere eramango du, bere lana, ez da? Bai, hau izaten da, prozesuko, ba, denbora gehien eskaintzen dotzeten zatixa. Ba, ez dote ikasi honen inguruko ezer, nire kabuz ikasi dut dana, eta ba, poliki-poliki ikasten nabien einean, gero eta azkarra bitxan ditut, baina denbora eskaini bijako. Zeuk orduan egiten duzu dana, grabatu, editatu eta ondoren igotzeko ordua izango da. Zenbateko maiztasunarekin ero igotzen dituzuzuk zure kanalera bideo horiek? Bueno, saiatzena astean bideo bat igoten, baina astean arabera, segun eta zenbat gauza daukoten astean itxeko, betetzen dut helburu hori edo ez. YouTubeen teknikak ikusi ditut eta gomendatzen da noizian behin, ba, gutxi gora bera aste bat, bost egun tarte horretan, bideo bat igotia. Bai, jendia engantzatzeko azkenean. Hori da, maiztasun batekin eta bideo hori igota gero jarraitzaileak eta denak ikusiko dute zure bideoa kanale horretan, eta behin ikusita gero ez dakit jarraitzailei horrelako zirraren bat gorputzean sartu eta YouTuber izateko gogorik sartu zaien, zuregana gerturatu diren galdezkaia mundu honek nola funtzionatzen duen, beraiek ere YouTuber izan nahi dutela, ez dakit beraientzako horrelako aholkurik ero badaukazun. Bai, jende asko entzun dotzet YouTuber gogua daukola, ez? YouTuberra izateko gogua, edo gutxienez bideoak igotzeko. Hainera asko, umeak izaten die. Ume asko nahi daue, gero eta gehiago YouTuber bilakatu. Eta entzun duten gauza bat izen da, erderaz ingo dauela. Erderaz ingo dauela ba, jende gehiago gana heltzeko. Eta nire gomendioa da ez jaustia horretan, ze azkenean euskaldunak, youtuber euskaldunak oso gutxi daz, eta arrazoi horregatik jendeak ez dago asko ikusten euskeraz, holako bideoak ez dira ikusten. Orduan, bai, nire nik botatzen dotzat jendea, mesedez, saiatzeko euskeraz hitzen euren hizkuntzan azkenean, eta holan lortuko goela gero eta bideo gehiago egotea YouTubeen euskeraz, eta euskera apur bat interneten zabaltzia, ze ez dau zabalduta, holako mundu honetan. Hau pala, bueno, gaurko honetan... Bueno, Xabi, ba ez dizugu minutu gehiago kenduko, hemen kamara prest daukazu, grabaketetan utziko zaitugu, da torren asterako bideoren bat ere prestatu beharko duzu, beraz, lanean utziko zaitugu, eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko. Agur. Hain zuzen, skatepark hau berrixa da, eta, bueno, momentu honetan ez dau inor, baina normalian hau jendez betetago den da. Orduan, gaurko honetan erronka txiki bat prestatu duzuen dako,